Utzi euskaltzaindia ipatu gabe, azken finean gure hizkuntzaren erreferente baita. Andres Urrutia euskaltzain buruak gaurko egunean ez du utzik egin eta hemen dugu, Galdakaon, gure artean. Zuten da? Bueno, ongun gainera guzki ipini duzu eta lehengo baten balmasean gogoratzen az, tantak ebili ginen, baina gaur suerte hona auki dugu. Beraz, egunon guztioi, bueno, nire agurra gainera izango da agurra eta laburra. Bai, beharrezkoa data, ibiltzen hasteko. Beraz, ni nator gaur hona, zuen aurrera, euskaltzaindiaren izenean. Hain zuzen ere, ipar aldea, hego aldea, batzen dituen, eta euskararen inguruan batzen dituen, erakundearen izenean. Ona sartu eta ikusi dudanean, gerizpetik eguzki begire, badakizu deformazio edo ikusi dut tik-era. Beraz, bidean goaz, joan doa euskara, joan goaz euskararekin batera. Nundik nora goaz? Gerizpetik eguzkira. Eta eguzkitan jarri behar dugu euskara. Eguzkitan jartzeko bidean daukagu euskara. Guk guztiok jartzen dugu eguzkitan egunero euskara. Baina gerizpean, itzalpean egotea, itzal, hitz horrek badu beste adiera. Babesa, itzala, beharrezkoa dugu. Gerizpetatik, gerizpe horretatik eguzki begira jartzeko euskara, babesa, itzala. Itzala eta babesa behar da agintarien gandik, jakina. Itzala eta babesa euskalgintzan ari garen ongandik, erakunde ongandik, jakina. Baina horretaz aparte gure babesa, gure eguneroko alegina eta egina da. Horretan dago euskaltzaindia. Zuei alduen neurrian babes hori emateko eta zuen gandik babes bera jasotzeko. Horretan jarraituko dugu eta horretan ziur egon beti izango duzue euskaltzaindia, ziur dagoen modun euskaltzaindia beti zuek izango zaitxuela. Mila esker eta hurrengora arte. Animo!